Gaueko 10:27 minutu, pronostikoak betez, altunak eta ezkurdiak 22 eta 15 irabazi diete Peio Etxeberria eta Rezustari Eibarko astelena pilotalekuan. Gogora ezagun, binakako txapelketa nagusiko final laurdenetako ligaskako 8. jardunaldiko laugarren norgehiagoka izan da gaurkoa, eta aipatu bezala garaipena, altuna eta ezkurdiarentzat izan da aurreko jardunaldian biek oso bestelako emaitzak lortu zituzten, batetik altunak eta ezkurdiak irabazi egin zieten Jaka eta Iztuetari Amorebi eta Etxanon, Peio Etxeberriak eta Rezustak berriz galdu egin zuten Azkoitian Artola eta Imazen aurka, beraz bi bikoteak dinamika oso ezberdinetan iritsi dira gaurko norgehiagoka honetara, eta partida hasieran Peio Etxeberria oso galtzaile ikusi dugu. Txapelketa gogorra izaten ari da, Peio eta Rezustarentzat, eta gaurko hasiera urtengo txapelketaren isla izan dela esan genezake, eta partida hasieran ikeragarri sufritu dute. Peio saiatu da, alde batetik bestetik motzean luze dena saiatu da, baina aurrean gero une erabakigarrian pilota asko galdu ditu, eta, hasiera horretan ezinean ibili da erabat, 8 berdindu duten arte, baina hor altuna eta ezkurdia jaun eta jabe izan dira, eta zuzen jokatzearekin nahikoa izan dute. Gaur Joseba Ezkurdiak lehengo astean ere maila ona eman zuen, kostazaile, altuna eta ezkurdiari erritmoa hartzea, lehen bi partidak irabazi egin zituzten, Elordi eta Zabaleta eta Peio Etxeberria eta Rezustaren aurka, baina hortikan aurrera hainbat jardunaldi garaipenik eskuratu gabe egon ziren, eta azken bi partida hauek irabazi egin dituzte. Jokin beti bezala oso praktiko jokatzen, aurrean errespetu handia sartuz Peiori, eta Peio nik uste gehiegi tematu dela Jokini jokatzen, eta Joseba Ezkurdia gaur gauza bat egin du oso ondo badakigu, Peio Etxeberriak pilota ezkerrez kantxa erdian edo aurreko kuadro horietan eroso hartu ezkero zen olako arriskua duen, edo zer egiteko baliabideak baitauzka zenozko aurrelariak, izan ormabikoa, izan atzera bota, izan txokoan, eta horregatik Joseba Ezkurdiak bolea sartzen zenean badakigu, Josebak atzela aritzeagatik ere boleaz pilotaka da asko ematen dituela norgehiagoketan, gaurkoan ere alaxe izan da, eta ormabikoaren bitartez Peioren ezker hori saiesten saiatu da, eta hainbatean lortu du. Gero baina Peio asmatzen hasi da aurreko kuadro horietan, abaguneak edukitzen, ezkurdi apur bat gehiago behartu dute, Rezustak bere maila ere igo du, pilota gehiago arrotu du, gehiago luzatu du Bergarako atzelariak, horixe izaten ari da, Bergarakoaren beste hankazulo bat aurtengo txapelketa honetan, atzeko kuadro horietan ezinean dabil, ezin du dominatu, ezin du agintzera pasa askotan, eta hori gabe, bainat Rezusta deseroso ibilioi da. Hala ere, 12 eta 11 iritsi dira lehen etenaldira, eta hori Peio eta Rezustarentzat oso albiste ona izan da, zergatik hasiera kaskarra egin duelako Peiok, eta hala ere partidaren fase horretan partidan sartuta egotea eurentzat gauza handia zen, baina bigarren zatian berriro ere erabat okertu da Peio, opari gehiegi egin ditu, eta hori ere noski bada konfiantza faltaren zantzuetako bat, oso prezipitatuta, oso presaka jokatzen ari da Peio Etxeberria zenbait norgehiagoketan, eta gaurkoan ere lehen zatian partida hasieran alaxe izan da, eta bigarren zatian ere partidaren ondarrean alaxe gertatu zaio zenozko aurrelariari, eta erabat ezinean ibili da. Eta, 18 eta 13 iritsi dira bigarren etenaldi horretara, jada partida erabat hautsita zegoen, eta azkenerako 15 egitea ere lortu dute, baina azken zati horretan berriro ere oparituz. Hala ere, aipatu nahiko nuke bigarren zatian Jokin Altunak asmatu duela, eta ongi asmatu ere, amezketako aurrelariak horre bikain egin ditu zenbait jokaldi txokoan batez ere, erabat engainatuz bai Peio eta bai Rezusta,
eta hortan oso finibili da. Eta Joseba Ezkurdia azken bi partida hauetan oso ongi ikusi dugu partida osoan zehar, nik uste pixkanaka ari dela, atzelariaren truko hori edo hartzen, naiz eta aurretik jokatua den noizbait, baina orain hain jarraian jokatzean entrenamenduetan eta ere nabarituko du, jarriko da, posturak eta ere ikasten, eta benetan maila igoera nabarmena egiten ari da Joseba Ezkurdia, eta horregatik ere noski egin batean bikotea funtzionatzen ari da berriro ere. Honen beste, Zaltunak eta Ezkurdiak laugarren puntua eskuratu dute gaurko honetan, eta Peio Etxeberriak eta Rezustak bakarrarekin jarraituko dute, eta hauek, erabat suspertu beharra daukate, playoffetarako abaguneren bat eduki nahi badute behintzat, une honetan bi garaipenetara dute playoffetako postu hori, 3 puntu baitituzte, hiru garaipenera dute, Jakak eta Iztuetak ere atzo irabazi egin baitzuten, eta laugarren puntua lortu, oso zaila ia ezinezkoa mirari handi bat behar dute Peio Etxeberriak eta Rezustak finalerdi playoffetara ere sailkatu ahal izateko, baina oraindik ere ia bigarren itzuli osoa geratzen da, eta ikusiko dugu zer gertatzen den. Gogoratu, Altunak eta Ezkurdiak 22, Etxeberriak eta Rezustak 15, Eibarren